beste handia dugu, egon, munduaren zat, ez hainitz izan dara hemen, eta Elizaren zat, zeurki. Aste honetan berian, gizon gazte bat ikusi, behe familiainkin, ergana unik ez dut jenkoa gainean bate konfientziko sineste, ez dut. Hore, lana edera du, infirmiera da. Lana edera, baino ez du. Eta bere aita, galdu du, brau, kolpe batez. Aita bizizula, berroita mar bat urtetan, mendian, eta behe pasaia indu, kolpe batez. Batzuek eni erraten haute, ez hainitzek ali urruinan, ez hainitzek, baina batzuek erraten haute, nahi duzu ez ikusi, Erraten dut zertako, non ze ikusi nahi. Eta bon, nire ama, edo anaia, edo ondokoak, zelebrazionia zukin maitutzu. Torduan, uste dute beti gu miserian gaila, edo miserian, edo ezkitunak gauzak, zorion txurate irakutsi nahi. Iduridu pena batek, balio gehiago bat duela, ezin ez da baskoko esperantzak. Alaga denak, alaga. Bakizue apokalipsa hori, duburu horrek, egan nahi duela, bakizue, erri daua irikitzen dugula. Amatxi, bakizue erri daua irikitzen, egan ez, ze pastan da bertzaldian. Eta lala da apokalipsa. Erri daua irikitzen du, eta memento ahunt difizela zuten lehen geriztinuek, ezakiten batean esperantzan edo altxatuko zuten ben biziat, ara Joanesek zerraten duen, Patmosetik, ila txiki bat, xarmanta, erraten du, erri daua irikitzen du eta ikusi du, emaztik batek sofrikari duetan. Erran nahi baitu edo Elisa, edo Maria. Zein Mariake behin sortzia emanez bere sineari sofritu du, Simeonek errantzion, espata bat sartuko zaitzu zuen bihotzean. Gizon horrek, aurtiki horrek. Hala da, ekarki du bizia, ekarki du esperantza, ekarki du pisteko ate berri bat, eta gu sobera okupatua da. Pentsatzeut edola amortzunen buruan, eldu dena miahitzen pisu gehiago badula guen mezabeino. Zurki. Hainbertze denak ordie, erresumitako nausiak eta orduan pentsatzu, baina mezaunek, eta ale argia unek ekarki. Unek. Behartugu haitugu, jenkoen desenua, ikusteko noa daki gain. Ze desenu duen guen bizie, desenua baute, denak aiga, adinean gaki, istia, gazte hau pestu iduri, gazteak baiti oino, baina, oike, istia. Besigitoko urte bendikiak ukiten duen bezala. Paulok erraten gaitu, eta azkenean duaz zer da, eta kristoen pisteko gauza ahunte zigarria, eta piztu baita kristo denak inengekitu. Denak, eta kristok errandu, nik pisteko gauzoi irikikok deneri. Susenen deneri bizia eta bertzientzat juliamendua, izan da. Gero zakin, nola izan den, eta gauzak galdia izan zen torduan Maria, ama birgina, gana zuen jenkoen desenuari, beti, ni naiz, neskatua, ni naiz zerkitzaria, gazte zelaik, eta bizia mandu, eta rabizita, Elisabetenkin, bizia ganez, bizia, gure laga, tarteka, bizia, pres baida, pres gauzak inear, eta gauzak edekak aitzentugu selidan. Elisabetek erraten dio, benedikatua zu emazte guzien artean. Otoitza hoi, Elisan hainitzek izi jahi maite dute, ahosori benkin, hainitzek. Eta lurdene guai mementuan ala egi, eranez benedikatua za. Eta ingeruak errantzion, benedikatua za. Ama Maria Virgina gaztezelaik, amoz bat urtetan, gora behera, eta bere bizia eman dugu, eta kestionia ondia, eta gero, ze gertatu da? Bezenia zen, azken mementuan, lehen eskosetan ahmu askazelaik antzen, eta gero,
azken atxa. Indulaik bereke eman du, azken atxa. Dorduan. Eta Elizak, piduzak ikasenduak erraindu, bertze apespikoenkin galakan aitu zerrandu baino. Ama berdina azken atxa eman du laik, Kristok eman dio, pizteko gauza segidan. Segidan, bereko gutzak ez du fitxik galdu, fitxik. Eta zedu bat ere eman du. Orduan iduitzen zait, beste hau ahunt, importanta dela guentzat. Finitzot gauza hau eganez, atxaldian ikusut emaztiki gazte bat. Eta egan hau, egia da, egan hau, ni bizi naiz alde batetik Elizat eta bertzean Ilegia. Ara nuna izen bizita egan diot, galakan nuen ezortzen bate, olatuko da, egan diot, orduan behar dugu uen bisaia, zue bisaia, esperantzako aldea eman. Egan hau, zer da esperantza? Zein alde batetik infirmiera da, eta aida lanian, nola jainuke hoi, presun, abantzatua denak adinean, hainitz. Eta bertze aldetik batu aur tiki batzuk. Eta egan hau, da zer da esperantza? Galtan egine, frango gudikit, egan diota, sahiatzean eta bier beste iziardu Elizan, esperantza behoi berriz, atxatzeko, pizteko. Eta ganda. Justo zu esperantza hori nola ekarkidun, pentsatzea denek ekarkidula. Izi garri importanta da, guentzat, mundu haintzat, eta Elizaren zare bako etxentzat. Orduan galde egiten aldio, Kristori berritzarri dezan, uren biziak, eman dezan pisua, baliua, amodua, esperantza, eta gauzak tarteka difizilak izan ezet. Tarteka ala izaten die, gauzak, bako txak ere maten du, gauzak ahon difizilak atxiki dezan guke, erraten duguna eskuaraz elgarreri atxiki dezan, elgarreri esperantza hori, seurtamenoi, zen Kristok alan nahi baitu guentzat. Amen.